Ba, egia esan, bueno, nominazioak ez genituen espero, zen berez pelikula ingutxi ikusi da zeia zela ja nominatua egotea, ez? Orduan oso pozik, ja pos nominazioa ukitzatik, hor gaude, eta beste departamentuak defendatuko ditugu post nominazio horiekin, zen ere merezi zuten beste batzuk, ez? Orduan, bueno, oso pozik, eta aber zer gertatzen den. Pelikula favoritu asko dago, gu hor gaude, eta nahiz eta nik uste nominazioak, edo sariak guztiz merezita egon, oza, adibidez bestuarioa, efektu bertziak, edo musika, ez? Nordaki, hau azkenean joko bada, eta lortzen badugu, ba bikain, eta lortzen ez badugu, ba ere bikain, hor egongo gara, eta ospatuko dugu.